Aimaritakoa zelan joten da? Ba, Zope indozu? Ba, askotan, urte, askotan. Ba, iluntzean joan eta gana entzun egiten gendu zen lehiko askotatik, ermitatik da gurea, bai joan hartu kanpaia eta jo, hor 3 minuto, zera. Kanpai normala, joten zen, hori, Aimariak. Errezau eta gero hori, bai. Eta gero gote zean beste tolke batzeko bai, zue edo goten zanean edo esate bateko, lehenago, entierro egite ziren oinez, andari egaz, ez da? Orduan, karo, parrokiek gudetzetik kilometro bi. Kanpaia entzuniten da, Mendebal laxea dagoenean, entzuten da, ez bakarrik hori. Ugaoko trena entzistu bai, bitu da 11 kilometro, orduan hor, entzuten genduen, eta gero, karo, parrokiko kanpaia, gorpude laguntako, parrokitik, karo, esan ikusten nosatorren gorpude baserritik, orduan egiten genduen, gure osonakoa bada, gure osonatik jakin nosdan gorpueren urtekeria, eta ikusiten zangan dela, orduan jotezan kanpaia, harik eta biztaz galdu arte. Eta gero bera gora joan orduen, eleixiaga zeitezan konbinau, eta parrokiko kanpai nausiekaz, kanpaia nausi eta txikie, konbinaute joten zan hiletetan, ez da, entierruetan. Eta urreratzen joten zanean gorpue, hor tintan ditan, harineketan joten zan, jenteari esateko gorpue eleixiaga ba.